elur zizak, zetal handi bat, 2005. hori da, martxoan. Martxoko eskoa. Bai, barkatu. Hemen, zerbetak erida. Espaixoa, Bueno, daude bi rodal. Vale, nire eman buelta. Etxe. Vale. Zapatuko, hemen utziko. Gora hemen usten, Vale. Hemen daude hiru, gertu. Bueno, hemen dago Pinudian, teatzen da Pagaditan, kasi urtarrietik, hasita, batzuetan. Otsaian egoten dira batez ere, eta gero martxoan ja, neguaren arabera, eta edurra eta eurien arabera, hotzaren arabera ere bai, gero eta altura gehiagotan hasten dira teatzen, eta maiatze arte eta inkluso ekaina hasieran arte fresko egin baldin badu, elurra egin baldin badu, baina, bueno, hori ja azken aldian ez da gertatzen. Maiatzan ere egotea oso zaila da, altura handitan, egon daitezke inkluso 2000 metro arte ere bai, eta hori, bazten dira Pagadi, Amestitan, Urtarrilean, eta gero hori, Pinu gorria, Pagoarekin aztuta, Ametsarekin, Izeietan ere, Izeidia gutxi daude Euskal Herrian, baina Dibiz Italiarrek Izeietan hartzen dute, Pagoakin aztuta batez ere, eta elurrak maite ditu. Elurrak egin ostean, elurrak askotan babestu iten du, hotzain baldin badu, eta elurrak urtu ostean, hor egoten dira, noski ataetzen dian lekutan. Eta ze gertatzen da, Jonik ere animaliak egoten dirala... Claro, zai, neguan bakigu, Hori da, orkatzak jaten dituzte desente. Hori bada, ona, pista ematen dutelako askotan, izten dutelako arrastoa, eta arrastoari begiratuzkero, bitu beste bat. Hor txaspien beste. Arrastoari begiratuta... Ondoan aurkitu ditazkegu beste hainbeste, hori sortea badugu edo, entzate. Bai. Erresa da identifikatzen. Ez daudelako perretxiko gehiago basoan, garai honetan, bai egon daitezke azkeneko, trompeta beltzak, tripakiak edo trompetaren bat, rusula, igorfo rusula esparkatu. Rusula nigrikan segon daiteke, beltza, askotan hasten da martzuelo, izango baitz, elusiza usteldu bat, baina ez da. Urrunetik beti. Elurzizaren bila zabiltzanean, Bitu, bueno, daude, kriston kalidadarekin. Bai, pixkatu. Kutikula, dauka grisa, askotan txuria, eguzke emanez bali madio, lamina txuriak pixka grisaze bat, okela txuria daukare bai, oso goxua da, bueno, moztu pixka bat horrela, bai, guzteko. Bai. Bitu honek adibidez, koko pixka daka. Bueno, ez du importa, hori ja bakoitzan arabera, koko asko baldin badu. Mendian utziko genuke gukere bai, eso. Eta bueno, hau da lehenengo zetala. Baina ikusi ditugu bi, orduan besteragoaz. Ikusten duzu hemen, bueno, pinu bat gertu dago, gorostia, bueno. Hau da, txibatu izan dena? Eta, karo, errexena da horrela, ez? Horrela kanpotik ikustea, porque gero egia da, adibiz hori hola dago, ikusten da, baina hau tapatuta egon da. Eta dezapatu indugu. Eta adibiz hauek, behitu, hemen di baldin basoaz horrela ibiltzen, ez da hain errexa ikusten. Orduan... Eta azpian ere, bai, beste bat, ez da. Eta gero, hori, oso sartuta daudenak, kontu handiz, eskuakin atera daitezke bai, adibidez. Bitu, saiatuko nahi zau, nire xoa atatzen. Bitu, jaka. Haure bai. Eta batzutan atatzen dira hainbeste indarrakin ez behitu. Puskatu daitezkela, edo erditik daude, bai, hau igual, nego zuizten dugu bertan. Nei zona da. Bai, da, pixka bat. Ondia zen, baina, bueno. Baitu gunez, ez ditugu ino behar. Eta gero hemen, ikusi dugu, pixka sustoa, hauekin eman dugu, hasieran,
ditu nola dauden. Hemen dago beste bat txikia, horbean. Eta hau, hori izan duguna. Batzutan puskatu iten dira, igual tartean egonda... Edo lurra zuzean puskatze dute. Bai, edo sustrairen bat egonda, edo arantzaren bat. Hau gertatzen da asko ere kuletroekin ere, ez? Hori da. Askotan erditik puskatuta, egin bar dena lehenengo da, arantza hori labanarekin kontuz puskatu, baina batzutan ja perretxikoa edo sisa puskatuta godena, orduan, bueno, eta azkena. Kapasa dira, labana ere puskatzen. Eta non bilatu, bueno, Nafarroko pagaditan, Bizkaian gutxiago, baina baita ere, Araban baita ere pagaditan parke naturaletan. Bai, batez ez, 700 metrotatik gora, ez? Hori da. Eta Euskal Herri inguruan, hori, Errioxa, Soria jendea juten da, bai. Burgos aldean ere, bai. Burgos aldean ere, bai. Bueno, pues honekin bukatzen dugu bila. Vale.